Kontua da, bai Basauriko familia baita Galdakaoko familia etxegabetze arriskuan dauzenak, dagoz etxe bizitza baten bizitzen Global Pantelaria funtz putrearena. Global Pantelariaren baitan badagoz bi eragile edo bi akziodun, bi eragile akziodun, bata dana Banco Santander eta bestea Cerberus funtz putrea. Beraz, hor harremana etxegabetze horregaz edo eragile guk horren erantzule uste dugu Santander dala, badakigu, ez? Berak badekozlako akzioak erosita funtz putre horretan, azken finean, eta hau izen da gure izan duguna salatu. Momentuz dauz fase judizialean, hasiera baten izan ziren identifikatuak eta salaketa ipini zauen Global Pantelariak, orduen oin epaiek zer diotenaren zain gauz, baina bakigu epaitegietan inoiz ez dauela resoluzioak beti izaten direzela langile klasearen kontrara, hau da ez dozkuela babestuko zentzu horretan, beraz etxegabetzeak ikusten dugu izango direzela urte honetan zeharreko kontu bat. Bai, ezingo duguna ekidin, baldin eta ez badau negoziaketarako asmorik, ez? Guk azken finean eskatzen duguna da negoziaketa mai horretan lokairu sozial baten irtenbidea. Non familia ezinbesteak etxe horretan geratuko direzen eta lokairu sozial horren bitartez han biziraun ahalko daurien eta ez daitezen joan Banco Santander gure dauen moduen kalera inongo alternatibarik gabe. Nikako nahiko guz beste kide batzuk, bai Basauri Arrigorriako Batu Elkar Laguntza Sarean baita Galdakon ere, non funtz putreen etxeetan dauzen, ez dauelako bakarrik Cerberus, Dibarian bezalako funtz putreak ere badabiz gure inguruan. Guk ikerketa lanak egin dugu horretan eta konturatu gara, ez dela soilik Bilbon bezalako hiri handi baten emon aldan problematika bat, baizik eta Bilbo inguruko herrietan ere moten ari dana, eta hain zuzen ere Galdakaon eta Basaurin topa dugu geroz eta etxe hau Global Pantelaria, Dibarian bezalako funtz putrena, beraz ez dugu ikusten hau danik kasu isolatu bat, baizik eta geroz eta ohikoagoa bihurtuko dana gure eskualdean. Izan ere, hauen jarduteko modu hori izaten da, etxe bizitzaren alorrean. Etxe bizitzak erosi kantitate handietan, horien gainean presioak edo presioen igoera ezarri, estutu geroz eta gehiago gure auzokideak, ito alokairu hori pagetan, eta ordaindu ezin daurienean, zuzenean etxegabetze agindua aurrera doa.